hobetzeko, gaitasun aurkaiteko, galdera bakarra egitea aski da. Zenbat estatu, atera dira COP21-etik, erranez ez dut hemen lur azpian dudan petrolio eta gaz guztia ustiatuko. Koherentzia falta bera, aurkitzen da kontuan hartzen bada ez zaiela Pariseko akordio aipamen izpilik egiten tip edo TAFTA, Europa eta Amerikako Estatu Batuen arteko merkataritza eta inbertsiorako hitzarmena, geroago aipatuko duguna, noski, normalki, edo CETA Kanadareki lakoa, bezalako akordioei. Izan ere, azken hauek mundu mailako ekonomia eta komertzio ari gehiago deslokalizatzea eta desarautzea ahalbidetzen dute eta ondorioz desarautze klimatiko lagitzen eta berean egoera hori gelditzeko medioak erazotzen dituelaik. Gaur egun, Estatu Batuetan gertatzen den gizan, trans adibide bat, eta dora haste bat zuen adibide bat, Trans-Kanada enpresak erran baitu $5 milioi kompensazio eskatzen zizkiola Estatu Batuak administrazioari Keystone oliobide erradoiaren proiektua gelditzea dela medio. Kasu hau, klima salbatzeko gelditu behar dien petrolio arloko proiektu izugarri kutsagarrien simbolo bilakatua da. Eta hori egiteko hain zuzen Ipar-Amerikako merkataritza libreko itunak eskatzen dituen inbertsio egileak babesteko mekanismoak eta merkataritza arbitraiak erabiltzen ditu, kasu hortan arena edo nafta. Profezia autogauzatzailea pertsona asko munduko estaburu gehienak, baita ingurumen defentsa errekunde batzuk ere postu dira Pariseko akordio horregatik. Zein argudio erabiltzen dute. Pertsona batek oso ondila bat biltzen ditu eskaini dituen itzaldi eta elkarrizketetan pertsona hau Laurent Zubiana, Laurent Fabiusen talde kidea da frantses lehendakaritzako erreferentea, langiletsua, erreferente nagusia zen COP21 garaian eta ondorioz Pariseko akordioaren erragile garrantzitsuenetakoa, klima aldeko kompromiso garbia egin duena, eneusaz pertsona zintzoa, horra haren azalpenetatik atera daitekena, ulertzeko zergatikoiak pentsatzen dute akordio ona dela. Lehen aldiz historioan, azkenian, nazioarte mailako akordio batera heldu gara klimari dagokionez eta horrek diagnostiko, helburu eta epemuga batzuk ofizialki planteatzen ditu. Hori tresna bat bilakatzen da, erreferentzia bat klima aldaketaren aurkako bofokan jarraitu nahi dute mentzat, ez du arrazoa konpontzen, baina arrazoa konpontzen lagunduko du, haien janez. Nahiz eta honen edukiak eta izaerak ez gaituzten azibetetzen eta eskatzak diren, klimaren egonkortzearen aldekoek espero zezaketen, honena da gaur egun bizidugun egoera eta indar hagemana ikusirik. Ambizio ondiko helburuak finkatzen ditu, ala nola gehi bat kapotz bost gradu famatua. Akordioaren helburuak bost urtero berriz ikusteko mekanismo erregularrak finkatzen ditu eta berri ikuste hau derrigorrez gauzak hobetzeko egin beharko da. Eta orokorrean, hori Tubianak erraten du, argikiola, Pariseko akordioa, profezia, autogauzatzailea bihurtu behar dugu. Karbonori gabeko mundu batera jotzeko bolontate azkar baten adierazilea,
Iraganarekin mostura argia eta energia fosilen amaiera dakarren akordio voluntarista dela gehiago sinetziz, inbertitzailean gara eta beren aurreikuspenetan erradin handiagoa izanen du. Energia fosilei lotu ereduan inbertitzen dutenei horrela, inbertsoa karbono guti erabiltzen dituzten erreduetarantz berriz orientatzeko gogoa sortuko zaie. Argudio gehienak onargarriak dira, neurri batean behintzat, klima mugimenduaren gaur egungo indar harremana ikusi, baita jokoan dauden interes ekonomikoak ere, estatu indartsuenen benetako posizioak, besteak beste Europar Batasunarena berarena, zaila zen edota ezinezkoa itxakopen handiagoak ukaitia. Horrek ez digu funtsezkoena ahantzarazi behar. Kok oita batak ez du bere lehen zerregina bete. Ekan nahi baita klima beroketa gehi bi graduen pean mantentzea 2100 era buruz. Bat kakos bost graduko helburuak ez du ezer aldatzen akordio hortan izaitia, itza. Hau lortzeko baliabideak ez direlako agertzen akordioan. Aderantziz, akordio horren egiazko edukiak gutienez gehi hiru gradura eta ziurraski askoz gehiagora erramanen gaituela. Gauzak hobetzeko berrikuspen mekanismoak egiazko lorpena dira. Eta oso gauza ona lirateke ez balira 2025-tik gora bakarrik aplikagarri erran nahi baita belautegi atari efektuak, efektu umbral, gainditzera garrantzan norabidea alderantzi katzeko. Eta zelantzak ukan ditzakegu profesiaren izaera autogauzatzailearen realitateaz, zenta inbertitzaileak dira hain zuzen akordio horren benetako edukiak deskodetzen dituzten adituen laguntza lor dezaketenak. Eta horri esker ez dituzte akordioak ematen duten duen utxura eta egiten dituen promesak besterik gabeko gabe sinetziko. Pariseko akordioaren sinesko garrantziaren aurkezpen baiko higi honek engeina edo lokajaz ditzakeenak aldiz mundu osoko erritarrak dira. Hauek pentsa dezakete klima salbatua dagoela, mobilizatzeari, erresistentziari eta zuzen-zuzen kaos klimatikora erramanen gaituen sistema honetatik ateratzeari urgentzia eta garrantzia gutiago eskaini behar zaiola. Arrazo klimatikoaren larrialdiak eta larritasunak sekula baino gaurkotasunak gehiago du. Arrazoa konpontzeko tokian berian eta nazioarte mailan mobilizatzeko behar gorria dago. Okerrena saihesteko urte batzuk bakarrik gelditzen zaizkigu eta gure gizarteak dena dute irabazteko aldaketa klimatikoari begira aurkituko diren aterabideekin. Zor ditzaketen lanpostuen aldetik, osasun publikoaren aldetik, bizitza kalitatearen alorrean, ingurumenearen arloan, justizia sozialenean, elkartasunarenean, eta bar. Kopo goita batean eman zen akordioaren edukiari buruz gure ikusmoldea zein nahi izanik ere, gaino hori entzin egon diren bi urteak ez dizkigute eskuak utzik utzi klima horrekatzearen aldeko gatazkan. Erronka klimatikoaren larrialdia eta larritasuna sozializatuz joan da gero eta gehiago. 2014ko irailaren 21ean New Yorken iragantzen manifestalia, klimaren aldeko manifestalia, Vietnamko gerlaz geroztik
Estatu batuetan izan den handiena da. Lajeunila persona parte hartu izan dira, eta hori asko da Estatu batuetan. Nazioarteko Konfederazio Sindikala, CSI, bere hiru lehentasunetatik bat bezala finkatu du klimaren gaia. Francisco aita zendua, aita zenduaren laudato si enziklika, bereziki engaiatua da klima eta ekologia gaietan eta giza bere komposizio hartzeak izan dira protestanten eta musulmanen aldetik ere. Alternatiba prozesuak tokiko iniziatiba simple batetik abiatuz, Baionatik eskualegitik garapen ahigarria izan du. Bi urtez, eunta amak alternatiba baino gehiago antolatu dira, eta bosteun eta begoita amak mila personak ukituz. 2014 eta 2015 urteek pixkanaka sortarazi dute kaos klimatiko saiesteko eraginkorra izan daiteken ekintza estrategia. Estrategi hori hiru adarretan bilgenezake. Lehen adarra lirateke alternatibak eta hauek pixkanaka eraikitzen ahirien erredu aldaketa. Bigarren adarra klimaren zuntzipenarekin eskolaboratzea eta energia fosiletatik desiberditzea. Eta hirugarrenik mobilizazioak proiektu klimatizidei, erresistentzia eta desobedientzia zibila. Leno, alternatibak. Alternatiba prozesuak jakazta ahigarria lortu du. Klimaren gaia, aterabide eta alternatiben ikuste ditik lorratuz. Zein dira gaur berotegi efektu gazen isurketak apaltzea albidetzen diguten ekimen konkretuak gure elikadura edo laborantza egiten kontsumo edo lurralde, ekoizpen eta energia garraioaren antolaketa,